gerrarako prest dagoen aliantza. Mundu osoko milaka persona gizarte bazterkeriara, pobreziara eta oinarrizko zerbitzuetarako sarbiderik ezera behartuta dauden bitartean gobernuek diru kopuru izugarriak bideratzen jarraitzen dute. Orain, lotsagarri gasto militarrari 800.000 milioi euro gehitzea adostu dute. Osasunean, hezkuntzan eta gizatean inbertitu beharrean. Armamenturako eta gatazka belikoetarako aurrekontua handitzeak indarkeria betikotzeaz gain herritarren bizitza hobetzeko erabil daitezken baliabideak desbideratzen ditu. Bakea ez da armekin eraikitzen, baizik eta